2025-26 ikasturte honetan Bizipoza, herri hezitzailea eta Danka elkarteko kideok elkarlanean kultur ezberdin arteko elkar ezagutza sustatzeko aitzakia ezberdina sortu ditugu. Kultura arteko baskari eta ginkana bat egin ginuzen. Iftarrabe ospatu ginuan komunitate musulmanakin batera, Ramadana zerdan hobeto ulertzeko. Eta ikasturte amaierarako kirola izan dugu oinarri. Kirolan bitxartez bebai elkar ezagutza sustatzea posible dela frogatzeko. Borroka Senegaldara eta kriketa izan ginuzen, tailerra egin eta jolasteko aukera izan ginuan. Elkar ezagutu eta elkarrekin gozatu genuen. Elkar ezagutzetik abiatzen da elkar bizitza, eta honetarako aitzakiak sortzen jarraituko dugu. Pertsonen arteko zubiak eraikitzeko, familien arteko zubiak eraikitzeko, eta kulturen arteko zubiak ere eraikitzeko. Beti euskaratik eta Bizipozez. Bizi minez gura dut bizi, Fibrozidunek lezerna sartu, esklerosiarekin dantza egin nahi du. Dijito